Bueno, Euskaraz barra-barra proiektuaren baitan sortutako beste egitasmo osagarri bat da. Azkenean Euskaraz barra-barraren helburua beti izan da, ezta? Eremu berriak irabaztea, estres linguistikorik gabeko eremu berriak irabaztea herritarrentzat. Askotan ez dakigulako, ez da, non egin dezakegun euskaraz, batez ere merkataritzan eta ostalaritzan. Eta oso pozgarria izan zen, Euskaraz barra-barra marka edo ziurtagiriarekin, ez da, Euskal Herri osora, hau zabaltzea eta apurka-apurka ari dira, herri askotan Euskaraz barra-barra zabaltzen, eta orain gatoz 17. gelarekin, esperientzia berri bat, ihes-gela bat, escape room bat, hori eskaini nahi diegu marka honen inguruan, beraz animatu, 17. Logela hau, totel hau hemen daukazue, herriz herri ibiliko dena, gogoratu helburua zein dan. Euskaraz bizitzea, gure denda, ostalaritzan, inolako arazorik gabe euskaraz bizitzea. Badaukagulako, non egin euskaraz, eta hori beste esperientzia berri bat. Donostiak udalak zalantzarik ez zuen izan, Euskaraz barra-barra marka bateratuari atxikipena ematerako orduan. Izan ere Donostian urte dexente daramazkigu, bai merkataritzan, bai ostalaritzan, baina merkataritzan bereziki, lehen hitza Euskaraz izan dadin azkenean, geure helburua da, herritarrek hizkuntza estresa ekiditea, ulermenaren aldetik lan egitea eta uste dugu behintzat marka honek erantzuten diola, bestak beste ekimen horri, ezta. Gainera honek bertute bat badauka, eta da hiriak urtezik urtera landu duela marka propioa, baino kasu honetan atxikipena eginda marka honetara lortzen duguna da Euskal Herri guztian identifikazio bakarra egotea, guztiok modu sano eta atsegin eta lasai batean Euskaraz egunerokotasunean jarduteko. Sartzen gaituzte hotel batean, Euskaldunen hotel batean, eta 40 minutu baino lehenago lortu beharrezu bertatik ateratzea. Oso esperientzia polita izan da, sartzen zera ikustezuela leku txiki bat, hoteleko gela, baina gero, pista asko zeuden, eta kosta egin zaigu ateratzea. Eta nik uste asko fijatu behar dela detaile guztietan, lortzeko hemendik atera eta helburua betetzea.